Arratsaldeon ikusle zer modu, ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzak ameka, asteazkena, hauexe dira gaurko egunak utzi dizkigun lerroburu nagusiak. EH Bildu eta Geroa Bai ez dira elkarrekin aurkeztuko hauteskundetara. UPN eta PP batera berriro hauteskunde orokorretan. Lankidetzarako protokoloa sinatu dute Euskal Autonomia Erkidegoak eta Nafarroak. Aroztegia eta Gero Zer plataformak baztandarren kontrako jazarpen judiziala salatu du. Manu Ayerdik herri galdeketa egiteko epea amaitu dela eta enpresari segurtasun juridikoa eman behar zaiola azpimarratu du. Aroztegiko proiektu espekulatiboari Ayerdi lehendakari ordeak adierazitako babesa kritikatu du EH Bilduk. EITBek Nafarroko emisioak berehala abian jartzeko eskatu du. Laben ustez, lan eskaintza publiko zabalagoa behar da osasun bidea eraldatzeko. Herriko merkataritza sustatzeko kanpaina hasi dute Barañainen. Asteazken honetako albisteekin hasteko ekainaren 26ko Espainiar estatuko hauteskundeak hizpide ditugu gaurkoan ere. EH Bildu eta Geroa Bai Senaturako eta Kongresurako bakoitza bere aldetik aurkezteko erabaki hartu dute. Geroa Bai eta EH Bildu bakoitza bere aldetik aurkeztuko da Nafarroan ekainaren 26ko hauteskunde orokorretara. Azken asteotan foru gobernua osatzen duten 4 taldeek elkarrekin joateko aukera izan dute mahai gainean, baina Podemosek eta Izquierda Ezkerrak ezetza eman diote aukera horri. Bi alderdion ezetzaren aurrean EH Bilduko eta Geroa Baiko zuzendaritzek bilera izan zuten atzo goizean egoera aztertu eta hauteskundetara nola aurkeztu erabakitzeko. Koldo Martínez Geroa Baiko parlamentarioak jakitera eman duenez, gaia aztertu ostean, boztetara bakoitza bere aldetik aurkeztea adostu dute bi aldeek. Erabakiaren atzean arrazoi bat baino gehiago daudela esan du Geroa Baiko kideak. Nabarmendu duenez, EH Bildurekin koalizio osatzea modu askotara uler daiteke eta diputatu bat lortzeko salbazio tresna bezala interpretatu daiteke. Horregatik, eta beldurrarik ez dutela argi utzita, bakarka aurkeztuko dira. Eta bertzalde Mariano Rajoyk eta Javier Espartzak urrengo ekainaren 26ko hauteskunde orokorretara berriro elkarrekin aurkezteko akordioa berritu dute. Atzo sinatu zuten akordio hau Rajoyk Iruñara egindako bisitan. UPNek eta Alderdi Popularrak akordioa lortu dute berriro datozen ekainaren 26ko hauteskunde orokorretara hautagaitza berean aurkezteko. Akordioa atzo goizean sinatu zuten Iruñan Mariano Rajoy PPko presidenteak eta Javier Espartza UPNeko presidenteak. Hitzarmena Iruñako 3 erregeen hotelean sinatu dute abenduaren 20ko hauteskunde orokorretarako aurre akordioa sinatu zuten toki berean. Era berean, aurreko hitzarmenaren baldintzak mantentzen dira. Hau da, diputatuen kongresurako zerrendan lehenbiziko bi hautagaiak UPN-erenak izango dira. Senaturako hautagaitzan berriz popularrak izango dira zerrendaburu. Horrez gain, UPN konpromisoa hartu du balizko inbestidura saio batean Alderdi Popularraren presidente gaiari babesa emateko. Bestalde, PPek 4. xedapen iragankorra deuseztatzeko konpromisoa hartu du konstituzioaren erreforma egitekotan. Era berean, foru erregimena eta hitzarmen ekonomikoa defendatuko lukete popularrek gobernura heltzekotan. Javier Espartzaren hitzetan, abenduaren 20ko akordioa erabat arrakastatsua izan zen, horri esker Nafarroko alderdi nazionalistek ez baitzuten ordezkaritzarik lortu kongresuan. Bestalde Mariano Rajoyk ekitaldiaren ostean adierazi zuenez, Espainiak konfidantzazko gobernua behar du. Eta Espainiar estatuko hauteskundeak alde batera utzita, lankidetzarako protokoloa sinatu berri dute Uxue Barkosek eta Inigo Urkulluk. Bi erkidegoen arteko lankidetza 18 arlotan sustatzeko asmoa jasotzen du sinatutako itunak. Besteak beste, autogobernuaren defentsa, euskara eta bakea eta bizikidetza bultzatzeko. Euskal Autonomia Erkidegoaren eta Nafarroaren arteko harremanetan aro berri bat hasi da. Inigo Urkullu Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakariak eta Uxue Barkos Nafarroako presidentak lankidetzarako protokoloa sinatu dute Ajurianean. Bi erkidegoen arteko lankidetza 18 arlotan sustatzeko asmoa jasotzen du itunak, besteak beste autogobernuaren defentsa, euskara eta bakea eta bizikidetza bultzatzeko.
Lehendakariak Ajuria enean hartu zuen Uxue Barkos, eguerdiko 12 minutu batzuk igaro zirenean sinatu zuten lankidetza protokoloa, eta ondoren hedabideen aurrean agertu ziren biak elkarrekin. Aipatutako protokoloan 18 lan arlo zehazten dira. Gizarte zerbitzuetan esaterako diru sarrerak bermatzeko errentaren hartzaileak bi erkidegoen artean mugitu ahal izateko aukera ageri da. Indarkeria matxistari dagokionez, bi erkidegoetako harrera zentroetara bideratzeko prozedurak ere biltzen ditu. Osakidetzaren eta osasunbidearen oinarrizko koordinazioa, hezkuntza, euskara, bakea eta elkarbizitza eta EITB Nafarroan ikusi eta entzula izateko lankidetza ere jasotzen dira horien artean. Eusko Jaurlaritzatik eta Nafarroako gobernutik nabarmendu dutenez, normaltasunez ikusi behar den lankidetza da hauxe. Eta Baztanaldera joanen gara orain, Aroztegia eta Gero Zer plataformak baztandarren kontrako jazarpen judiziala salatu du atzo Lekaruzko Aroztegia jauregiaren sarreran egindako prentsaurrekoan. Gogoratu ere, atzoko albistegietan, Baztango alkatea eta alkate ohia deklaratzera deituak izan zirela aipatu genuela. Aroztegia eta Gero Zer plataformako kideek prentsaurrekoa eman zuten atzo Lekaruzko Aroztegia jauregiaren sarreran. Agurtzane Orbegozo plataformako kideak jakinarazi zuenez, pasaden ostiralean 50.000 euroko kalte ordain jakinarazpena jaso zuten taldeko zazpikideek. Besteak beste, Andone Garde, Begoña Etxandi, Itziar Torres, Carlos Beristain, Garbine Elizegi, Mire Meoki eta Orbegozo berak. Salaketarekin enpresaren helburua herritarrak isilaraztea eta beldurtzea dela salatu zute plataformako kideek. Gainera, astelenean Garbine Elizegi Baztango alkate ohiaren eta Joseba Otondo egungo alkatearen aurka Palazio de Aroztegia SL enpresa sustatzaileak jarritako salaketa onartu zuen epaitegiak, prebarikazio delitu egotzita. Elizegik esan zuen prentsaren bidez izan duela horren berri. Enpresaren jazarpen judiziala salatu zuen. Aroztegia eta Gero Zer plataformako Agurtzane Obregozok prentsa oharra irakurri eta gero adierazpen hauek egin zituen kamara aurrean. Egunon, ganden hortzirelian, Palazio de Aroztegia SL enpresak prentsaurreko batean egindako adierazpenengatik 7 baztandarren aurka jarritako demanda baten berri izan dugu. Andone Garde, Begoña Etxandi, Itziar Torres, Agurtzane Obregozo, Carlos Beristain, Garbine Elizegi eta Miren Meokiri bertzeak bertze 50.000 euroko kalte ordainak eskatzen dizkigute. Honen aintzinean Aroztegia eta Gero Zer plataformak hauxe adierazi nahi du. Argi dago jokaldi honekin enpresaren helburua herritarrak isilaraztea eta beldurtzea dela. Eta baztandarrok Aroztegiako proiektu urbanistiko espekulatzailearen aintzinean dugun iritzia ez ematea. Dirudunak izateagatik, Nafarroako komunikabide hegemonikoak beren bozgorailu bezala erabiltzen dituzte. Herrialdeko abokatu garestiena kontratatzen aldute. UPN eta Geroa Bairen gobernuengandik lehentasunezko tratua jasotzen aldute. Baina ezinen dute, inolaz ere, egundaka baztandarrek abiatu dugun herri galdeketaren prozedura geldiarazi. Gogor salatu nahi dugu, batzuk gatazka sozialaren aintzinean irtenbide demokratiko bat planteatzen dugun bitartean, Palazio de Aroztegia SL enpresak jazarpen judiziala aukeratzen duela. Eraso honen aintzinean, Aroztegia eta Gero Zer plataformak inoiz baino argiago du abiatu den bidetik segituko duela. Eta ez duela, etxiko helburua lortu arte. Eskatzen dena argi da. Eta ehundaka baztandarrek beren sinadurekin eta apirilaren 23an Elizandoko karriketan 1000 pertsona gora eskatu duten gauza bera da, herri galdeketa. Herriarena da hitza, herriarena da erabakia. Kapitalen morroi! Bai! Kapitalen morroi! Geroa bai! Kapitalen morroi! Eta Agurtzanez gain, Garbine Elizegi Baztango alkate ohia eta plataformako kide denak ere hitz hauek eskaini zizkigun. Guk errategu duguna da, alde batetik beraien helburua argi eta garbi dela herritarrak isilaraztea eta beldurtzea, eta guk argi eta garbi utzi nahi dugula, guk ez dugula gibelat eginen,
Guk argi dugu gure helburua zein den, eta hau da herritarrek erabakitzea proiektu honen inguruan, eta ez dutela helburua lortuko, hori baldin bada beraien helburua. Eta ikusten dugu, beraiek dirua daukatenez, horrelako estrategiak erabiltzen dituzte, prentsa dela, auzitegiak direla, baina hemen afera dela proiektu bat inposatu nahi dela, proiektuaren inposizioaren aurrean herritarrak eskaera bat egin dugula, eskaera bidezko eta demokratiko bat, eta hori aintzinetara emango dugula bukaera arte, eta hori argi eta garbi utzi nahi dugula, guk ez dugula gibelat egingo, isunak jartzen dizkigutelakoz edo salaketak jartzen dizkigutelakoz. Bai, badago joan den urtean alkate nintzela jarritako bat, hori segurazki ekainan izango da bista uste dut. Printzipioz fiskalak bere garaian errantzuen horretzuela delitorik ikusten. Oraingoa demanda hau prentsaurreko batengatik dago, eta ostiralean 12 bakepaitegira joango gara, eta hor ikusiko dugu zer gertatzen den, eta bertzea ez dut berririk izan nik pertsonalki. Dena den nik argi eta garbi dut hemen jokaldia dela soinu ateratzea eta portadak bilatzea, herri galdeketa deslegitimatzea, eta guk uste dugu, orain sekulan baino gehiago, bastandarrek egin behar dutela, bozkatu eta erabaki ez. Azkenean ez garela utziko horrela isilarazten. Eta honekin lotuta, Manu Ayerdi Nafarroako garapen ekonomikorako lehendakariordeak babesa agertu dio hirigintza proiektuari. Proiektua lehenbailen martxan jartzea nahi du. Manu Ayerdi Nafarroako gobernuko garapen ekonomikorako lehendakariordeak babesa agertu zion atzo hirigintza proiektuari. Plataformako kideek Baztan eskualde osorako galdeketa egiteko eskatu zuten beste behin, baina Ayerdiren irudiko berandu da. Gobernuak segurtasun juridikoa eman behar duela esan zuen. Ayerdiren arabera kontsulta egiteko aukerak egon ziren, baina ez zutela egin azpimarratu du. Aroztegiko lurren birkalifikazioa egiteko herri galdeketa egin zen Lekaro zen 2009 urtean, baina antza denez Ayerdik ez ditu kontuan izan datuak. 167 proiektuaren aurka azaldu zen, 124 alde eta 107 zuri. Haren ustez, prozesu juridikoak bide egin du eta enpresa sustatzaileak eskubide batzuk bereganatu ditu. Prozedura osoa amaitu eta proiektua lehenbailen martxan jartzea nahi du. Departamentuko beste ordezkari batzuekin eta Palazio de Aroztegia SL enpresako arduradunekin batera 226 etxe bizitza, golf zelaia eta 135 gelako luxuzko hotela egingo diren inguruneak bisitatu zituen Ayerdik, plataformako kideak atzean zituela. Lehen, esatea etorri garela, proiektuko promotoreekin proiektua ezagutzea, ez? Ezagutu dugu, ezagutzen genuen egia esan, baina da lehen aldiz etortzen garela honea hemen ikustea, ez? Eta ze ikusi dugu, eta zer nahi dugu esan, nahi duguna esan gobernutik, proiektu hau oso positiboki ikusten dugula gobernutik. Eta zergatik positiboa enplegukin daukan loturarekin, eta baita ere daukalako helburu bat guretzako oso importantea dela Nafarroa destino turistiko bezala kokatzea. Baina ez bakarrik hemengo merkatuetan, baizik eta kanpoko merkatuetan. Hori guretzako baita ere importantea da. Eta hori zergatik? Hemen egingo dira 125 gela, helburua da 5 turistatik 4 kanpotarrak izatea, hori importantea da. Eta gainea kanpotarrak baita ere normalean, eta hori da helburua, 5-6 gabak hemen pasatzea. 5-6 gabak hemen pasatzea aktibidade ekonomiko potolo ekartzen du, hori asko bultzatuko du, eta noski guk hori positiboki jotzen dugu. Gainea badakizute, proiektu hau hemen mikrosementora joango da, ez? Bai gastronomia, bai restauranteak eta baita ere golf mikrosementoa importantea dela, eta ez? Orduan hor, ni uste proiektu oso ondo landuta dagoela, hor asmoak importantea dira, eta mikrosementu horiek ondo lotuta daude Nafarroatik, gobernutik ikusten dugunakin izan behar dela baita ere Nafarroaren irudia, ez? Orduan, alde hortatik ondo. Hortik aurrera,
horren ondorioz, ze ekartzen du proiektu, ekartzen du 50 lanpostu zuzenak obrak egiten direnean, baino gero, obrak bukatutak 55 lanpostu zuzenak. Betirako, lanpostu zuzenak. Eta horrez gain, baita ere, beste lanpostu, indirektoki sortuko direla, eta baita ere, aktibidadeekin, aktibidadea bultzatuko dena, ez? Hori da proiektua, eta horregatik gobernua bere apoioa, bere iritsi ona ematen dio, ez? Hortik aurrera, ikusten dezute, hemen kontrobersia dago, genekigun. Horren gaitzen esango nuke, lehen, hiru idea, ez? Lehenengoa da, nik hilabete hauetan asko ari naizela Nafarrotik ibiltzen, ikusten dut, udaletxe askotan alkateak eta hangoko ordezkariak esaten, jo, Manu, lagunduko diguzu aktibidade bat ekartzen, hemen ez daukagu proiektua, ez daukagu hori esaten didate askotan. Eta hemen bastan, ni uste bastan dauka sorte oso bat. Badaudela, hemengo enpresariak nahi dutela egin oso inbertsio importante bat, arrisku bat asumitzen, aktibidadea sortzeko eta lanpostua sortzeko. Hori beste udaletxetik ikusita, sorte oso handia da. Eta ni uste hemen, egia esan, ez dela hori ikusten, hori ez da baloratzen, eta nik egia esan ezin dut ulertu, ez? Hori da, sorte benetan ona. Hortik aurrera, baita ere, esan behar nizuen, txoin? Nik esango nuke beste gauza baita, ez? Bigarren idea da, askotan entzun dugu, kontran daudenei, esaten, eske hemen dago interes pribatu bat. Noski, interes pribatua badago, aktibidade ekonomikoetan egon behar da, derrigorrezkoa da, baina hori ez du nahi esan interes pribatua txarra izatea, interes pribatua beharrezkoa da. Gauza da, interes pribatua hori, interes publikoekin bide berdinatik jun behar dela. Eta ni uste, kasu honetan, hori gertatzen da, ez? Hori hola da. Eta hortik aurrera, juridikoki, bere garaian kontran daudenak esan zuten bere aukera konsulta eskatzeko, egon zan parteatzeko proiektua, izan zuten aukera, bere momentuan ez duten eskatu. Orain proiektua bide bat egin du, aurrera junda, eta orain ja ez da momentua hortarako. Orain momentua da, proiektua martxan juteko, martxan jartzeko, bere etapak gainditzeko, eta proiektua, errealitate bat bihurtzea, bere momentuan, ez? Etapak egiten, eta gure aldetik, lehen. Gobernuaren baitan, gai honek sortzen du eztabaida lau alderdien artean. Hor dago ikus mira ezberdina, ez? Ni garapen ekonomikotik, esaten dizuena argi dago. Gobernua garapen ekonomiko begira, ontzat, argi eta garbi ikusten du proiektua. Horrez dago dudarik, gero egia da, lau alderditan, badaudela bere salsak, baina baita ere egia da beste gauza. Juridikoki proiektua bidea bat egin du, eta bidea hori egina dago. En castellano lo puedes repetir. Momentos en los que está sobre la mesa todavía la coalición entre Geroa y H. Bildu y este proyecto suscita polémica entre ambos. Yo creo que la visita de hoy no tiene nada que ver con toda esta cuestión. Yo creo que se inscribe en la actividad normal del Departamento de Desarrollo Económico, que cuando hay proyectos empresariales importantes que van a contribuir a generar empleo y riqueza, pues los visitamos y los apoyamos. Como cualquier otro, ¿no? Estaba agendada la visita desde hace tiempo, la hemos mantenido y yo creo que lo que tenemos que trasladar con normalidad es que el proyecto, va hacia adelante, va a contribuir positivamente y es lógico que el gobierno esté cerca, digamos, de estos proyectos, porque al final creo que a toda la ciudadanía de verdad lo que le importa en primer lugar es la creación y la consolidación de empleo, ¿no? Y es razonable. Yo creo que el gobierno, aun consciente de esos distintos puntos de vista, traslade su apoyo en estas cuestiones, ¿no?, de desarrollo económico. Ez litzateke posible juridikoki faseak agortutzat eman darren, eta ikusita lau alderdien artean adostasunik ez daudela, baztango herritarrei galdetzea, eta pixkate hurek pentsatze taldekoak erengo direla, eta behintzat baztanek bere iritzia ematea, eta horrek sendotuko lukelako edo, eta kontrabaleude, pixkate ere baiarei galdetzea, ez? Baina,
hor bi gauza bakarrik. Gobernu hau ziurtasun juridikoa eman behar du. Hori da aldaketa! Ziurtasun juridikoa eman behar du. Bere garaian egon ziren momentuak konsulta hori eskatzeko eta orain eskatzen dutenak ez zuten bere momentuan egin. Aukera hori egin zen, egon zen bere garaian. Orduan, orain prozesu juridikoa bere bidea egin du, beste momentuan gaude. Erabakiak hartu dira, definituko dira, eta hori, hola da, hori ezin dugu beste aldera begira. Eta gainera baita ere, badago niretzako beste konzeptu oso importantea. Eta hau da, iniziatiba hau ez daukala bakarrik ondorioak baztanen. Ez bakarrik. Ondorioak dira gutxienez eskualde guztietan eta Nafarro guztietan. Orduan, hemen konsulta egitekoan momentu honetan, galdera izango zen bere garaian. Konsulta egitekoan, baztanekoak egin behar du? Baztanekoak dira, erantzun beharko zutena, horretari? Entonces, ¿qué le parece, señora Ayerri, que habría que...? Que el acuerdo programático se sustentaba en dos principios, la seguridad jurídica y la seguridad financiera. Es decir, que las leyes se cumplan y que tengamos dinero para hacer las cosas. Esos son dos principios fundamentales. Y en este caso, insisto, el camino jurídico está recorrido, estamos en una posición que es la que es muy clara, y a partir de ahí lo único que tenemos que hacer es garantizar el cumplimiento del marco legal y que el proyecto siga adelante. ¿Y qué plazo se fija este marco legal del proyecto? Yo ahí no creo que hay que hablar de plazos. El marco legal tiene sus procedimientos establecidos y que se haga con el máximo respeto y con el máximo rigor, como siempre, como con cualquier otro proyecto. Yo creo que estamos en ese momento de pedir que los proyectos avancen dentro del marco legalmente contemplado, ¿no? Esto es lo que tenemos que tratar, insisto. Vemos que la oposición continúa hoy aquí, después de varias semanas. ¿Qué le parece esta oposición? Yo la oposición la respeto, lo que pasa es que no comparto su punto de vista. La respeto, pero no comparto su punto de vista, ¿no? Es evidente que a ellos no les gusta el proyecto y está bien, eso es perfectamente posible. A mí sí me gusta, no puedo decir otra cosa, ¿no? Y además creo que esa opinión no es una opinión caprichosa, sino que está fundada en razones muy objetivas, muy analizadas. Bueno, y a partir de ahí es un debate lógico y legítimo, ¿no? Pero por encima de ese debate lo que hay es un marco jurídico, unas normas y el proyecto está en una determinada posición, ¿no? Entonces, bueno, pues el proyecto, insisto... Pero parece que se habla del aspecto turístico del proyecto, ¿no? Pero en realidad parece que lo que no gusta es el tema de las viviendas, ¿no? De la construcción de las viviendas. Sí, es verdad que desde los opositores, digamos, se incide más en ese aspecto. Yo creo que el proyecto es un todo, es un conjunto, y creo que el potencial turístico es brutal. Imagínese, por ejemplo, que este campo de golf no va a ser un campo de golf de socios, va a ser un campo de golf abierto. Si ustedes se ponen a pensar en los campos de golf que hay en Navarra, sea Zubasti o sea Gorraiz, son campos de socios, ¿no? Aquí no. ¿Y por qué? Pues porque tiene una proyección turística muy clara. Pero quien dice en el campo de golf, dicen otras cosas. La vocación turística es muy potente, es ilusionante. Yo creo que si el proyecto se materializa realmente, su capacidad atractora y su capacidad de traer actividad también a todo el valle, a Elizondo, a Errazu, al propio Lecaro, desde luego, respetando, yo creo que en grandísima medida, los valores y la identidad del valle, va a ser muy importante. ¿Y estabas tan preparado para tener 800 personas más en el valle en cuanto a servicios médicos, etcétera? ¿Por qué 800 personas? Porque son 200 viviendas. Bueno, son 226, de las cuales 60 le corresponden al ayuntamiento, que podría decidir no hacerlas si tan preocupado está. Podría decidir no hacerlas. Ya serían 166 y estamos hablando de muchos años vista. Pero son muchas personas, está bueno y todo, ¿no? Yo no soy especialista en cuestiones urbanísticas de Baztán, pero me parece que en los planteamientos urbanísticos que el propio ayuntamiento de Baztán ha defendido, si no recuerdo mal, está planteando unas previsiones de 1000 viviendas más para los próximos años. El propio ayuntamiento. Entonces, 100 y pico viviendas en 1000 viviendas más y la ocupación de viviendas que por hoy están desocupadas. Yo creo que esa pregunta sería interesante hacérsela al ayuntamiento de Baztán, ¿no? Y ver cuáles son sus proyecciones de nuevas viviendas, de ocupación de viviendas desocupadas, y ver qué peso podría tener 100 y pico viviendas en esos números. Berak galdetzen zuena, Baztan prestatuta aldago hainbeste bizilagun hartzeko? Bueno, ni uste dut Baztaneko udaletxeri galdetu beharko zitzaiola, ez? Azken finean, Baztaneko udalak uste eta aurkeztu duela planifikazio urbanistiko bat, ez dakitzen bat etxe bizitza berriekin.
Hemen 100 piko daude, baina proiektuetan askoz gehiago aurkeztu dute. Eta ni uste dut, bastaneko udala hori proposatzen baldin badu, agian izango du, erantzuna zuk egin duzun galderarako, ez? Nahi dut esan, Aroztegiako etxe bizitzak ez daukate hainbeste protagonismoa ikusita kopuru hori, ez? Bueno, ni uste, eta gaina beste faktore importante bat, denbora baita ere dago. Etxe bizitza hauek ez dira dena zuzenean egongo, ez? Ni uste, bukatzeko, eta ez gehiago sartzeko. Ni garapen ekonomikotik proiektuari indarra oso handi ikusten diot turistiko arloan, uste dut helburu argi dagoela, indarra dauka ez bakarrik lanpostua sortzeko, baizik eta aktibitatea bultzatzeko. Uste dut alde hortatik proiektuaren filosofia, baloreak eta kontzeptua ondo dagoela lotuta guk ikusten dugun izan behar den Nafarroaren baita ere irudia, eta alde hortatik, legalidadekin eta legea betetzen, proiektua bere etapak aurrera jotzea eta aurrera, ez? Eta Ayerdi lehendakariordeak Baztanen egindako adierazpenak salatu ditu EH Bilduk. Baztanera egindako bisitan Manu Ayerdi Nafarroko lehendakariordeak egindako adierazpenak salatu nahi ditu EH Bilduk. Aroztegiako makroproiektua hasieratik gaizki jaio zen egitasmoa dela esan du Adolfo Araizek. Funtzioetan zegoen gobernu batek onartu baitzuen Baztango udalari dagozkion eskumenak urratzeko asmoarekin. Nafarroko gobernuaren iritzia eta bere alderdiaren iritzia nahastu ditu Ayerdik, EH Bilduren ustez. Alderdiaren iritziz ezin da onartu Ayerdi lehendakariordeak proiektu espekulatibo horreri ematen dion babesa, aldaketaren gobernua sostengatzen duten lau indarren jarrerakin nahastea. Araizek adierazi du ez daudela promozio turistikoaren kontra, baina ezin dutela onartu UPNek egindako errekalifikazio bat pelotazo urbanistiko berri bat babesteko. Aroztegiko makroproiektu alde batera utzita eta honeu sortzen dituen ikamika guztiak alde batera utzita, albiste gehiagorekin jarraituko dugu aurrera. EITBek Nafarroan emisioa berehala martxan jartzeko eskatu du. EITBko administrazio kontseiluak egindako ezoiko batzarrean adierazpen bat onartu dute, EITBek Nafarroan emisioa etetearen harira. EITBko administrazio kontseiluak astearte honetan egindako ezoiko batzarran adierazpena onartu du EITBren emisioak Nafarroan etetearen harira. Bertan, Eusko Jaurlaritzari, Nafarroako gobernuari eta Espainiar Estatuko gobernuari emisioak eteteagatik eragindako kalte larria konpontzeko eskatu die. Halaber, EITBren administrazio kontseiluaren bilera berezian, EITBko emisioa Nafarroan berehala abian jartzeko eskatu dute. Hain zuzen ere, maiatzaren 8ean EITBek bere emanaldi digitalak eten zituen EITBren eta Itelazpiren aurka Industria, Energia eta Turismo Ministerioaren telekomunikaziorako estatu idazkaritzak hasitako zehapen espedienteek eraginda. Onartutako adierazpenak aldeko 18 boto jaso ditu eta 2 berriz aurka. Lab sindikatuaren ustez lan eskaintza publiko zabalagoa behar da osasunbidea eraldatzeko. Sindikatuaren arabera 2052 plaza beharko lirateke eta ez 313. Osasunbidean prekarietatea kezgarria dela ohartarazi du Lab sindikatuak. Behin-behinekotasun handia dute langileek, langileen 40%ak du behin-behineko lan kontratua eta lan zama handiegia dute gehienek. Gobernuak aurkeztu duen lan eskaintza publikoak gainera ez da nahikoa izanen egoera horri buelta emateko. Madrildik ezarritako mugei men egindako lan eskaintza dela uste dute. 313 plaza da Uxue Barkusen gobernuaren proposamena eta Laben ustez gutxienez legealdi honetan 2040 plaza atera beharko lituzkete. Miren Otxoa ospitalguneko Lab sindikatuko arduradunaren arabera, behin-behinekotasuna 120 egonkortzeko 200 eta 250 plaza atera beharko lituzke gobernuak urtero. Urte askotako kudeaketa okerraren emaitza bizi du gaur egun osasunbideko lantaldeak, baina ez da hori bakarrik, kezkagarria iduritzen zaio Lab sindikatuari, zuzendaritza postu hainbatetan, oraindik ere UPNren garaian murrizketak onartu eta aurrera eraman zituzten zenbait kargu daudela oraindik. Lab sindikatuak sektoreko langileekin batzarrak eginen ditu datozen egunetan. Eta bukatzeko Barainanen herri merkataritza sustatzeko kanpaina martxan jarri dute. Guztira, 39 denda, taberna eta jatetxe ari dira parte hartzen ekimen honetan.
Barañaingo udalak herriko merkataritza sustatze aldera konpraen Barañain herrian erosi kanpaina jarri du abian. Merkataritza eta ostalaritza sektoreko establezimenduei gonbita luzatu dio udalak kanpainan parte hartu dezaten. Barañaindarrak herrian bertan erosketak egiten animatzeko Barañaingo jaietan saski handi bat zozketatuko da bezero guztien artean. Honekin batera kanpainaren leloa daramaten poltsak eta eransgailuak banatuko zaizki herritarrei eta establezimenduei. Atzo goizean saskirako produktua edota zerbitzua ematen duten 39 merkataritza eta ostalaritza establezimenduko kideek agerraldia egin zuten udaletxean kanpaina honi babesa adierazteko. Eta hau izan da dena gaurkoz. Mila esker zuen arretagatik eta asteazken onona izan. Orain nazioarteko albisten berri izango duzue mundura begiran eta honen ondotik eguraldiaren iragarpena. Erran bezala, bertzerik ez, bihar arte. Hodeitsu hasi dugu eguna Iruña inguruan, baina eguzki tarteak ere egongo dira eguerdi aldera batez ere. Arratsalde aldera, tarteka oso hodeitsu geratuko da zerua eta zaparrada txikiak botako ditu noizean behin trumoitsuak ere izango direnak. Mendebaldeko haizea nagusituko da, arratsaldean ipar-mendebaldera aldatuko dena, baina egunaren amaieran eguzki tarteak izango ditugu berriz ere. Temperatura maksimoak nahiko jaitsiko dira, 17 graduetaraino, minimak 11 gradutan dauden bitartean. Zerua hodeitsu baztanaldean ere, tarteka oso hodeitsu bereziki arratsaldean eta gaualdera. Zaparrada txikiak botako ditu aukera handiagorekin egunaren bigarren partean, noizean behin ertainak eta trumoitsuak izango dira eta haizea mendebalde osagaikoa izango da. Arratsaldean ipar-mendebaldera aldatu daiteke eta temperatura maksimoak nabarmen jaitsiko dira baztanaldean ere, 18 gradutako maksimak utziz, minimak 10 gradutan mantentzen diren bitartean. Nafarroari begiratuz, gaurkoan zerua lainotuago agertuko da eta giro freskoagoa izango dugu. Goizean haizea oraindik hegoaldetik sartuko da, baina egunak aurrera egin ahala, mendebalde eta ipar-mendebaldera aldatuko denez, temperaturaren igoera eten egingo da. Beroenak 18-19 gradutan kokatuz. Zeruan hodeiak eta urdinguneak tarteka agertuko dira eta zaparradaren bat bota dezake ere arratsaldeko lehen orduetan bereziki, baina zonaldearen arabera izango da.
Trumoiak lehertzeko aukera ere egongo da. Ostegunerako aldaketa dator. Goizean giro lasai xamarra eta epelagoa eta hodeiak eta ostarteak tartekatu daitezke. Eguerdi partean, haizeak iparraldera egingo du, hodeiak ugarituz joango dira eta euritara jo dezake. Freskatzeko joerari eutxiko dio, temperatura gradu bat edo bi jeitsiz. Eta ostiralean giro goibelagoa oraindik. Zerua lainotuta egongo da eta euria egingo du aukera handiagorekin arratsalde partean. Haizea mendebaldetik eta ipar-mendebaldetik joko du, tarteka bizi txamar eta eguneko temperaturak beste koska bat egingo du bera. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun, pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzua eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian. Aldako lanen lan vertikaletan espezializatuak gara, sarbide zaileko tekniketan adituak, esperientzia eta formazio tekniko zabala eta homologatua dugu. Gure zerbitzuak modu konbentzionalean, baina denbora gutxiagoan eta ekonomikoagoak dira. Aldako lanen, gure zerbitzura eta kalitatearekin konpromezu handia dugu. Bisita ezazu gure web orrialdea eta ikusi eskaintzen ditugun zerbitzuak. Urteko 365 egunak 24 orduz zure zerbitzura egongo gara. Aldako lan, zure lana errasten espezializatuak. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.